Ordizin galdetzen baldin badezu, zertzan Tolosa esango izute astoen herrie. Baserritarrak etortzen ziaten esneakin eta behin kosetxa. Oseak astoan gainean jarri, marmitak alako saski batzuetan zintzilikatzen ziaten bialdetatikan, eta behin merkantzia plazaran saldu, eta, bueno, bizimodu gaba izaten zan, era horta. Asto ere ikasi da gutzen zen, aurrena metolosa guerrizak, edo metoplazate aldita, bai asto aurreti bilda, dena bide, eta zen portaletan gelditu ere bai, dena ikasi, ikasi zuen asto ikasi dutzi, astoti hartu marbitek eta gopizot ematen duen esnea, batzuk, zehiru horren pizua ino, da litro bat, eta beste egita, bartutan sobrante izate zena, jo, plaza berri izate zena, asaldu esnea egin zen, oen, ze kanbio egin duen hortan. Hemen dikane bidea, bai, mandokin ibiltzeko, bidea gainen jarrita oinez ez. Gaiztoa, faolak bagizu zeizetan ginen, sorta lastoa hartu besazpein, eta hemen jungo ginen, hogei laun bai. Guesmeza hogei laun, hogei jo. Alkarrekin, hiru lau lasto piztu, baina besapean hartu bestek eta argiarekin. Bueno, ez da usatei ze bide zan. Guk baserren ibiltzeko artilezko besatzen ginen guk. Gautza erdik, beti ibiltzen ginen zen. Arkak eta gautza erdik baserren ibiltzeko. Da, jertzeke arden hilea genin, da gunare bai eta guzkenen utzi izaten. Gurik etzionan, ingurun udea baino, ingurun geuken. Batzuk guztia, bestatzuk urrutiko. Dekan auki txurri amatezien eateko, perrak burun hartuta ude, perran ekartzen zen. Nini honek ez zuen behin ekarri burun hartuta. Batek ikutxu gare, hori bai. Sekarri eta amatezuen batzuk. Bai, batzuk gara amatezuen, perran jarri egun. Hemen, zera buko eta esaten zitzaion, zera tapu batzuk initzen zen redondoa. Eture jartzen zuen duen, dekearen gainen, zera. Perra jartzen zen duen, bukatearen gainen perra jartzen zen duen. Erropa garbitzeko, putzun sartu erropa, atera, eta jaboia eman, txinbo itekokin. Han, harri gainen, raka, garbitu, irulo golpe eman, putzun sartu, zirtit izarta, zikinek ateatzeko, astindu. Eta bihurritxola, urduan etxean, bihurritxola aldan gehiena eta sakatzea. Bagen dugan toki bat oso ondi ja. Etxe barron? Ez, kanpon. Belaza, belaztela eta alambre bat eti bestea jarri, postekin, eta han zahaltzen duen, dena arropa guztia. Hau aldi txarra etxezunen, ba, kamaran. Euskiri behira eta harto gaineti daukena, egoten da beltzagoa, gorragoa. Baina barruun, aztok nahiko zorro goxoa egitzeu, txuri-txuri eta goxoa. Eta barrungoarekin itxezien koltsoiak ez, lastaireak esatez zitzaien. Koltsoian azpin, oan tapifrasek eta dauzkeun bezala, koltsoian azpin egote zenuen beste koltsoi bat baliz bezala. Gazta, ba, esneak hartuzun. Barrin joio bat jartzen genuen, pasatu, pasaboreak egin, gainean trapu zuri egarrita, gatzari botaruna, epelen zuen duen ondo jartzen genuen gazta, entzea pertsoin. Gero hartze zuen, malatxak egin, jo. Eur bat izaten da malatxa, jotzeko darre egin jo, eta pixkaten utzi, gero mamie eskukin biltzen genuen alderri batea. Amartalo, hoi imero alema zinen, zehetsu talo behar zen, jarri irinen, jarri erdin zeha bueko pixkeat utzi, eta bota hude. Bontza hude? Ez, beroa hobe izaten zen, taloa errexago, errezetzen da zabaldure bai, gainean zen utza gine horrea egin, eta zehat utzen zen eten, bastarretate, eta goxogoa, bigu zehagoa, masa zehagoa ezetan zen da zabaldu, horrexe ibili eskukin, da zabaldu, eta
Talo erre? Txondarra, aurrena jartzeue suemateko garoa, eta geho eurre jartzen jun, aurrena tronko. Eta geho tronkotatik gen, moztu, horako tankera baten, eta jartzen jute hilaran. Da, geho, lehen hau gelditxutako zeak, zotalak esate hieunak, kendu lurre, belurrekin, belarratazea, eta arekin tapatu. Eta geho, su eman, eta txulok itxezaizkio zean, tarten, kea botatzeko. Ordun lan rohor ala xoitute, otezen da lan rohorrik etzan. Oain, iluntzene, zortzitako, apaltze oprestoare, oia jute oprestoare, eta ordun dauen amarretako txistue jo, eta belarra egitzen nio laitzezan, eta bastante aparte. Eta etxe etorritaren lanari nimber, behi egetzi, o belarra gauko gambara jaso ertzala, o zehose. Ni izega beti izan guztokua, txiki-txikitatek. Errez manek atzen duen erremita zan da guztokua. Zerra jauna izateko ba, berezkua eta penatzen bildurri gabea, zegan penatu emertu gautek. Zea bostu bezitea udaran, da beruakin. Han penatu inberdako dutik. Beste apostu batzuk harrega sozia eta eskoa eta negun ikia. Zega ez, zega udala nikia. Hor penatu ikia gotik. Zesto kargatu, ziborrekin. Eta gero hor mapilez den altukaden bagendu, zaltxiki bat. Zaz, dio bezala hori. Atzalde batean nola ebiten izan, ziborrek karraitzen, aberekin. Hai zesto kargatu eta aleman. Zimota ez, ezaten, zi hartura, zi lanagin. Aizu biltzen ginen, zimak gure jango biko, jesu. Denun ari eman da, etorri berezen eta ari eman da, han ustu. Jesu, zimak hartura lan itegin duen. Haitan da, hola, urkizua juta eta pelotan da guztatzen zeion. Aurrena, bizakretan goa mao lago gin zehatu, eta geho, ari geho lana zeokin bai, bete. Eta gehi ordo, pelota. Pelota elegante gordo. Ez, pelota tamaino gu izatzen. Eta gio asko hitz eginean negualdean kadiketan. Osea, nola ziren adokinak, beti bat ziren adokin bat hausi, eta urra zen ba, eloio, zuloa, eta haren juta. Eta neskatak hitz ziren ba, kadiketan, osea, eta txingotan neskak. Txingotan ez ezan kuadro batzukin, lurren, tizakin, eta primero, segundo, tercero, cuarto, estrukuloin maria, ez da hori zezan. Eta hori zezan da joko polita zezan, eta neskak saltoka zokakin. Bi jarte zean, da txantxiri, txantxiri, eta ez dauka diruri, diru alabarazka, eskondu gaberi, laugarren azemia, kapote zarraki, konego bat iruri, lebi zarraki. Gure etxian, lehenbiziko bizitza tarten zion, etxea atze aldea leio txiki bat. Eta leio hortatik salto iten genuen. Nei hori zen zat, altu ezala, baina alare ezaten genuen. La Virgen saltó, no se mató, yo saltaré y no me mataré. Ufa, eta ondekan saltó, mira. Gordeketa hitz gina, gordeketan, haita, kontatuta. Kuku miko, anda miko, castellano, prom prom, ikusi dek, erbile, launtxarra de die, boskarana da post, ladon y ministron. Eskolan, ahorna bintzen zen Santa Mari. Kaldun hau zintzen da, tibetan zen. Han hibil nintzen behatzi urte arteo. Hibil nintzen maizu ba. Da harek ematez zun kaskarego, denak, makilak ingotzez zun denak. Da azte duen, ze bosto zei urtetea eurago. Neska egote zian, gutxi iru lau eta aigetzi zun hotzen minio. Mutilea denak makilatu da, indarrez, kanka. Bueno, bozaldutako horreikak jute ginen eskoreta, atzalden ebitzatzen. Atzalden jute ginen, apaisen etxen, ekustezien, ez apaisen arribak, josten edo, zera, gantxillo egiten, ola ekustezien. Euskalen erderaz egin behar denun, euskaretzeitea ez dien utzten. Da, ni joten nintzen isilik, erderaz ez itzenitea, isilizera, alde batean lotxatena, gaizkizitzen jimaldean, parraingo duen,
hemen lehenen gaztola, hemen zor, nahiteak sortu zuen, plazan gorritin, nahiteak sortu zuen, enbiziko mugimendu euskalduna, aita, horixe, Lizardi, poeta, hiru izan ziren, Aitzol, apaiza, gogatzen zaizu Aitzol, eta gero fusilatu intzuen. Horiek sortu zuten hemen gaztola, eta giro, giro euskal giro, aizan muizten gero, sortu zen gerra eta akabo. Zer da gerra esaten genuen gu? Zer da gerra emate, zer da gerra? Tropak eta torri ziren da, jo taberna genuen duen da, tabernaren torri ziren, josu, dena mutxuliak egin da, fusilak egin nara egin guazen aiz. Aurna tropa torri ziren, gorrik josat ziren. Eta go, bestek, pixkana, bestirok hasi ziren da hartu intzuen. Tropak eta horri ziren, naparrak esatzen ziren, urdu, nazionala. Movimentu hasi zel, gu urdu, soan, haiginen, da, tiro, teok eta, eta izer da, izer da, baina ben, guk ondo gohan ditu, lola hasi zen. Papeleratako sirenak hasi zen, da, kampanak ebai herritan, urdu, esan zieten, nahi, gerra zetorrela, esan zien. Nik egon duen ezen peligroi usten, egitea izan. Ze pentsatu nunik eda dierten. Abiuna atak etorri zen, da etorri da ronronronez etorri zen, da atak eta bera jo berriin gainean eta buelte eman zuen, da buelte eman da botazetxo bombako, ahi? Da, nun pixko-bizko bat ez zehaxio, gunda, emintxe, torruza baino, sarrera baino zehaxion, Errekan ondoan bi bomba, hortxe botazituen bai, hortxe botazituen bai. Eta aldameneko etxea, bomba bat noga botazuen, bako telatuti behera noga sartu zen, eta han bizizan emakume zar bat, Juana deitzen zizaiona. Eta etorri zen bomba hue goiti behera nio, eta hue botazun baino bizi egeatu zen, bizi egeatu zen. Gui karezatik handik ikusi, adio ja ikusi egin duzen, pasatzen, lo bombarderoz, eta ikarez, beti. Doni bane bizi ginen, eskapatuta Tolosatik, gura matxok esatez onda, guzergatik ahu behar dugu, guk ezer ez dugu, ezer egin da. Baina, hartu zitun, unas mudas udarakoak, guzako, eta beste ikez, ez diruik, ez ezer, ni dokumento, nada, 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 ezer ez, con lo puesto. Ikarez, amatxo ikaratu intzan eta amaboste unian itxeatorriko geha. Amaboste unian, ogoita amar urte. Berrota izten zuen da, jendea jateko egizarrez. Ditzen zien presintatu. Bi harri, eta harri bakuitzek aroa izaten du burnin, bastarren. Eta bi burnik presintatzen zituen. Eta etxean, mitxeko zegoen. Atxezan egiten zuen. Burni horietako atatea harriei, harri libre utzi, harri gilio. Gozeak ez du barkatzen, jendeak urduan goizu iruetan etoztu getzun pez izaten. Euskeran debekatuta zeon orduan egitea, eh? Ni guatzen ez gu Ibarren bizi ginean ean, Junberrik, nire amak, nazoka itxezan da, Elgetako gizon batekin aizkala izketan euskeraz, pasazan bat eta denuntzia jarri zion euskera eteatek. Bai, bai, debekatua zion bai. Gue auzoko eskola euskera ikastezan, baina orduan gerra ondora euskoz ja etxuen usten. Arto zu itzen baldima ginen ganbaran, zan errosario errezatzen baldima ginen, ba, Kirielo isonak urduan latinez errezatzen ziren, eta belauniko Kirielo isonak. Bai, guk ala ezautu gendun, eh? Eta guatzatzen. Ni behin bagarren lagoan. Olatazpiagoan, Luzia zan ahitzanen. Ba, eta? Jo, sumi izango zinen. Amos ministerioko... Antza behene, alaxe, errezatu zi? Amos ministerioko errezaioa. Eta berroita amarraita gure gainetik. Jun behartzen duen, apaizan gana, urteko paskoazkoa aiteko. Baizu zesu nahi duen, paskoazkoa, ba, minimo gutxinez urtein behin ba, jaun hartzea goteko eta hoi kontrolatuta egitzeko apaizak ba, jute zinen apaizan gana txartela eske jaun hartzea zikoazenen monagilua jartzezun sestoa
eta txarteloia botatzen zuen. Eta orduan jat kontrola hota zeuken, epa, arek egin handik, arek astudik, eta olakok ez. Dana pekatu zen urtun. Ba, oa merrez, eta pekatuik. Hain, hobeto bizitun oik. Oizka, ez da gire esan niat oik hobeto bizitun. Dai ba. Oso ba. Oan ez da pekatuik. Da gurat dana pekatu. Infernu joi behintzat, oi moainat alizaitxe gendun. Bai, bai, oin denela, infernu hongo ez. Brumaren maia taldi izote ginen eta. Beti infernue. Umar ere. Bai, bai, indizue umeak infernu hongo zate. Nire honek egin umari. Txikitan. Oi, bai, oan zai ezo. Ja dena pekatua zan, ezin zinean mundu mutil batekin ibili, bizi behar zen duen, inperloz joateko, eta la eternidad, y siempre, y para siempre, y para siempre. Eta, bueno, baina urte bukat, no, no, para siempre, para siempre. Zarte zizkiguten, inperluko gazo, ezan lan bine bukatzen, bildurrak, izugarrizkoak, izugarrizkoak zarte zizkiguten. Ze, astu santue, bueno, txistu ege jotzen egiten zen, txistu ege jotzen egiten. Ez dantza, ez musika? Ez da, ez zerre. Radioare ezan jartzen, ezan, goizien Elisea, da Azalen Elisea. Bueno, bi aldeko bulli gaten zituen, pupituen imatzen zituen gizten ukailkazo, da, ja, aminoski, infernua, uda izkeren horbela erotzen da bezala, jendea nola amilkin zezan, da, satanasek sardean ez da gezer, da, bak gezer, da, bueno. Jesus, paisak, ze izango zuen, paisak esatzen zuen, infernioa zehola, eta hemen goa baino askoze gorragoa. Baina eternidadea infernu ez, jaunek eta larek eta... Kriston oiduko indakulpikue jota, seguro zeak egin zituen indarren, da. Mago mene arrez hasten ziren bat eta beste eta hasten ziren da. Handizatezun, bai, jarraz izkiten arrez, ja, zermoi honek edain dago. Karnabalek beti ukiue fama todo esan. Bai, orduan ezken duizat, txilalak hasteko duizaten. Txilalak ibiltzen ziren musiko bakarriko, haike nola lakok. Eta gu ez lakok, atxan bateo, nik ez nuen atxip baino, besta ingurun balin bat duen atxonen bateo, ari brusa jantzita genuntak jute egin. Eta nik brusa jantzita, kortxua gehi Espainiak ofritatu, kortxua bai, eh? Kortxua zutan erre, eta kortxo gineo ikin, da karraletan atatzen jute ginen. Txila banik etxien, ez da gizien matiko nituen, batzukin nituen, eh? Bat entzat eta besti entzat eta telak ze horire urte asko dia daola, kiloko horire, eta hortikan. Dago Antxoni nigo den da honetan ebai, hemen Antxoni zan leheno, famatua. Hemen, zean, berdura plazan. Disfrazake hori guztieta ziziala, mila behatzireun eta iruro gehian. Aurreneko aldiz emakumeak sartu ziela ruedoa gukin buelta matea, bade, nik argazkila. Eta aurreneko aldiz emakumeak sartu ziela, pentsatzea zor duen. Baina, neno emakumeak karabaretan etxan, da, geba zizian emakumeak disfrazatzen. Egiten du, abrigo alderantzaz jarri eta berjan egoten itzen. Hu izatzen zen nire karnaval, nire protesta. Eta emezortzi urte, eh? Emezortzi urte bedeta atean itzen. Fronto jenbailia oso famatu izatzen zen rodun. Igandero zen fronto jenbailia. Eta karnavaletan, bueno, ze esanik ez. Karletan sokamuturra izaten zian, zezenak eta hortan bet, ibiltzeinan beti. Hor guzta, oza, astetzen zian, sokamuturra bat izatezen zen, Kalle Santa Maria, Emperador, Maior, hiru kale hoitan denetan. Jo beste bat izaten zen, Herrero, Sarostegi eta kale hoitan. Jo, Txerri Plazan ebai, zezenak eta... Osa, karnabala alde hortatik netzako ziren oso festa politak. Gerrako gara egin, ba, ez da etzun usten. Ta, intzuen, fiztate primavera. Eta izen aurrekin, ba, inauteri izan beharren, fiesta de primavera, ba, urtetan egon zan. Baina, ja, dio berriz, jarri zuen, ja, inauteri.